apirilaren 29an, Gasteizko gaztetxearen 35. urte muga ospatzeko elkartu gara dozenaka lagun. Goizetik egon gara gaztetxean, eta bazkaldu eta gero, gaztetxera etorri gara berriro egitarauarekin jarraitzeko asmoz. Gaztetxera gerturatzen ari ginela, dagoeneko udaltzaingoaren autoak ibili dira inguruan eta behatzen. Arratsaldeko 5ak pasata, udaltzaingoaren hainbat patruia etorri dira gaztetxo batera, sartzeko asmoarekin. Kide bat hurbildu zaie, eta ustez, sartu ezin direla esan dielako, bortxaz lurrera bota jipoitu eta txilo eraman dute arrazoirik eman gabe. Gaztetxean prestatuta geneukan egitarauarekin aurrera jarraitzen badugu, berriz etorriko direla eta zaurituak egongo direla gureak eta hienak. Vamos a venir con todo y va a haber heridos por vuestra parte y por la nuestra. Gora okupazioa, autogestio eta asanblada. Gora Gasteizko gaztetxea.